Arratsaldeon berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Orduzue, Andrea Astudillo, liderra dela baieztatuz, liderra ez bakarrik hori, txapelduna da aurten Arraun Lagunak, eta jadanik palmaresean, 3 garaipen. Orio harrapatu du, Oriok 2019 hogei eta hogeita bian irabazi, eta 2021, hogeita hiru eta hogeita lauean Donostia Arraun Lagunakek. Baina goigoian San Juan da, palmaresean 5 garaipen ditu 2014tik 2018ra jokatutako denak irabazi zituen, eta hor da marka 5 garaipen Euskotren Ligan. Orain Oriok 3 eta Arraun Lagunakek ere 3, baina erabaki gabe dago, eta honek badu mamia zer gertatuko den, ezta? Datorren estropadan, bihar goizean, ea 16. garaipen hori lortzen duten Arraun Lagunakekoek, hori bihar bertan argituko da, eta hori izan daiteke ligetan ikusi dugun markarik harrigarriena eta baliotsuena, jokatutako estropada denak bata bestearen atzetik irabazi izan, Aibon. Denboraldi osoko logika, kirolean logikari baldima da, begiratu ezkero, irabazi beharko luke ez da, baina arratsak noizbait hautsi ere egiten dira. Hori da. Eta bueno, ni bihar giroarekin nago, bihar iragarri diguten hain da ikeragarria. Hain bitxia da egoera, izan daiteke bihar bigarren izatea, ikurrine irabaztea, eta marka 15ean ustea 16. borobildu ezinik. Hori ere gerta daiteke. Eta koro hartu eta etxea disgustoarekin joatea. Bueno, disgustotxoarekin edo. Bai. Ederki. Eta lankideo pixkatxo bat uretatik analizi azkar bat egiterakoan esan genezake olatuen tamaina handitzen dijoala. Aizerik ez momentuz hemen behintzat elmugako mugan, baina olatuen tamaina zertxoait aregotuta handitu da, Ura beherantz ere badator, eta badakigu, itxas behera etorri ala, gehiago arrotzen dira, zerak olatuak eta hemen hori zarautzen. Eta ondo gutxiago dagoen gune horietan ere, antzemango da. Eta oraindik pentsa, 6 eta 4 den. Bai, gaueko 10 gutxiagotan, dugu. Begira, hemen ere antzematen daba. Bai, ufada. Bai, begira. Bertati bertara baino, honekin, irudi honetan, nola mugitzen ari diren bandera horiek. Bueno, gizonezkoen lehia, ardezagun ardatz bezala hemendik aurrera, eta 14 jardunaldi jokatu eta gero Urdaibai dugu goian 161 punturekin. Errenta oso handia, Zierbena bigarrenak 145 ditu, eta Donostiarrak 128. Gero Hondarribia 124rekin, hauek gaur orezko txandan izango ditugu, garaipenetan Urdaibaik 11, Zierbenak 2 eta Hondarribiak 1, gogoratu. Marka 13 garaipenekoa dela, eta Castro 2009an lortu zuen hori, 17 estropada jokatuta, eta 2015 urtean Hondarribiak 19 estropada kontuan hartuta. Beraz, gero, Orio, 5 dugu, 6 Getaria, Lekitxarra eta Ondarroa, hauek gaur 2. txandan, eta orain bere alaziko den lehen txandan, Kabo, Kaiku, San Pedro eta Bueu. Eta kanpoko aldean, lehenbiziko aldiz, Miguel, emanaldi aski ezkeroztik, katxopak zuritasunak ikusten dira. Nabarmen. Odei beltzak, hor alde hortan da. Bai, sartzen ari da. Zazpiretarako iragarrita. Katxopak zuritasunak, arkumetxoak, nahi duzuen bezala ditu. Txaskerria. Eta hor, belaontziaren oialak ikusita kanpoko horretan ederki ikusten da, aiziak nondi jotzen. Bueno, guazen aurkezpenetik. Aldetik. Lehen kaletik Kaiku, eta patroilanetan Jimeno. Eta, mugimenduak, goikoak, ez dira ez ustekoak, Baborrean gaur Ander Bilbao, bigarrenean, Oliban lehorrean geratuta, Marke Elortza laugarrenean Gorkarostegi, espalda Baborrean, eta Tosta Lagunarosti irekin Daniel Gartzia. Gainerakoan, lehen ere aipatu dugu, orain urte sasoienetan, badirudi zenbait entrenatzaileek mutilak kasu honetan, Tosta bilatu diotela, eta Kaikun horixe ikusten da.
denboraldi eziera baino gutxiago mugitzen ditula Elortegik tostaz. Bigarren kaletik Bueuko Galiziarrak arituko dira, Jose Ferral prestatzaile eta Andres Ríos gaztea patroilanetan, eta ipagarria gaur ere Piñeiro aurretik arituko dela ontzien. Gaur ere errazago da ia esatea, ze arraularik, ze estropalarik errepikatzen duten, azkeneko estropada jokatu zen tostan gaur ere aldaketa ugari, Jose Ferralek, David Martínez, Piñeiro aipatu duzu Mikel, Javi Domínguez, Diego Otero ostera ere babor espaldara eraman du, Freire, David Moledo horrek alarizatetik pasaian gaur estribor espaldan, aldaketa ugari. Hemen San Pedro eta Asier Carballe da, entenatzailea gaur barruan da. Oso esanguratxo eruditzen dut gaur Asier Carballedak egin duena. Pasaian nire ustez estropada ona egin zuen 14 hartu, aldaketa bakarra beraz hartu da, 5. tostan eta Arraraz aurrera eraman du. Alegia aurrekalari lanetara. Inigo Tamariz geratu da, lehorrean. Kanpoan bai, gaurkoz. Eta bat falta zaigu, 4. kaletik Cabo da Cruz, Diego Suárez prestatzaile, gaur patroi lanetan Martin Leboran. Eta hemen ere San Pedron bezalaxe, aldaketa bakarra, tosta aldaketa bat eginda. Tosta nor mugitu du entrenatzaileak. Asmatuko duzu, Mikel. Houbeta, komodina. Babor espaldatik, horra, estriborrankan ikusten dugun arraunlarik todo terrenoa, itzorixe erabiliko dut. Martin Leboran, patroi. Amorratzen nago, Mikel, estropado ikusteko. Begira, palka handiarekin Cabo. Palka handiarekin. Ederkiba, azken minutuan sartu gara, astear da, beraz, Zarauzko ikurriñari dagokion lehen jardunaldia, palmaresean hori jok 11 garaipen handi ditu hemen, 5ekin, San Pedro, Kaiko Hondarribia eta Urdaibai. Santurtzik 4 ditu, San Juanek eta Castro 3, Zumaiak eta Astillerok 2, eta Lasarte Michelinek 1. Lasartek aurrenekoa edo bigarrena. 1976an jokatu zen, lehenbiziko aldiz estropada. Eta aurreneko izan espazen bigarra hasierako horietako bat. Naita nahi ez, Lasarte Michelinek ero etzuen jarripenik izan. Badatoz, lehenengoak jokatzen, sailkapeneko azkenak dira, Bueukoak. Eskotan aipatzen dugun, txanden arteko diferentzia eta gaur aho batasunez aukeran jarri eta guztiek lehenbiziko txanda nahiko lukete. Dudari gabe. Eta txanda irabazten duenak, posa eta esperantza eta... Gaur txanda irabazten duenak, seguru samar, bigarren txandako bakarrematik koske ingo dio. Eta hirugarren txandan bakarremat atzera gehatzen bada ere argi. Lehen kaletik, prez dira Kaikutarrak. Bigarrenetik Bueu kokatu da baita. Hirugarrenean San Pedro eta 4. Cabo. Ez daude irtetzeko moduan, baina ez da txartuta bai. Bueu, ezer gabe, palkari gabe eta pestainari gabe? Gehien ez pestaina izango du. Askoz gehiago. Kaiku pestaina. San Pedro palka koskorra. Palka handiagoa, Cabok. Buuri, ez dut antzua baten eman dit. Bueno, nahiko egoki kokatuta daude. Bai. San Pedrorik itin bat aurreratzeko. Bai, eskatu diote. Gehitxo, oin. Eta okerreko eginda dago San Pedro, Enfilazio, ez da? Hala da. Bai, estriborrak abantean ari dira. Bai. Estriborrak abantean. Egira, Bueuren enfilazio eta San Pedro. Bentsi zuzentzen. Baina, okerro daude ba. Jimeno kutsi egin du. Azpikoa da hori, azpikoa. Momentu bat izan dute, nahiko egoki, baina taila zorrotz eta, bueno, bi mitartean haizeari buruzko datua 21 kilometro orduko une honetan. Jimeno kutsi duenerako, pentsa ze arazo dauzkan, hauek komeni zaiolako jakinik iragarpena betetzen badala aldaketa datorrela, lehen bat lehen jokatzea komeni zaio. Nolako maniobra egiten duen, zerak asartu, estatxa harinazko hartu.
patroiaren zat ez da izango ezer amorragarriagorik, maniobra egiten hasi, eta inor une honetan ez obeditzea. San Pedro Mikel. Eta orain kabo Bai, hor eritz mugimendu handia da hor. Handia. Nik erdia mugimenduan utziko eta beste erdia behar bada estrategian. Bai, Kaikuke ez da txartu denean, gainontzekoek askatu dute, posizioa galduta zelako, eta orain berriro guztiak ez da etxen bila. Eta orain buek buelta eman behar du, eta baita kabok ere. Estrategia, nire ustez hori bada, okerra, etzaielako komeni hauei atzeratzean, lehenbailen atzeratzean. Ez da jakiterik, hori da, ez da jakiterik. Eta gainontzeko tripulazioa kontentu ez dira egongo. Mirarme todos, dejar eso callar. Vale, estáis mirando todos para allá. Fuera, Azerretu da, Bai. Jimeno. Lehen aipatu dute zer amorragarria horik ez da izango. Patroia, maniobra egin ezinik, zuzendu ezinik, balantzako gortu ezinik, ez da txartu ezinik, eta zer da kontua, bai, eta beste aldera begira. Hori ere ulergarria da, tentsio horrekin eta bar, horregatik kontzentrazioa eta eskarmentua eta ofizioa aipatzen ditugunean, hori xedigan. Hor dago. Bueno, Bueu prest. Kaiku ere bai. Orain San Pedro. Itxasoari eta zeruari begiratu eta kolore denak ikusten ditut. Zuriak, urdinak, berdeak, beltzak. Bandera txuria gora. Oraintxe. Semaforoa, keinukari, gorri, bai, berdea. Abante. Bueno. Zarauzko 47 ikurrina, jokoan da, Jaun Andreu. Irtera ona, Bueu, aurrere. Ausardi hori badute, Tera ausart ateratzen da. Gogoan dut, albiste gitarako nahiak hartu nituenean bai hau eta Bueuko Sergio Pérez eta Udaibeko Diego Pérez Ankekoa. Zea salpen amantzidan Sergio, arain nagusia, bera baita eta esan zidan. Gu, badakigu zer dagoen hemen. Zerkapeneko zuloan gaude, baina hau gure klubarentzat eta guretzat historikoa da. Eta estropada bakoitza gozatzeko eta ikasteko egun bat da. Horrela etorri behar da, bat. Bestela ez dago, etortzerik, Galiziatik ona azkena zarela izan da eta da, zailkatu nahi zonenekin aritzeko, ez dut mailari jarraitzeko, baina aurtengoa erabili behar dut. Gozatzeko eta bide batez ikasteko. Zeinen garbi dauzkaten, Bai. kontuak. Begira irtera. 5 segundo galdu ditu, Bai, Bueu eta Kaiku aurretik. Kabo 3 eta San Pedro 5. Eizea, 20 gora. 22, 24 kilometro orduko. 26 ere bai. San Pedro, lehen aipatu dugu, irudipena baino ez, 3. da 4. kaletik Euskotren Ligan hobeto etorri dira. Begira, zeinen azkar geratu diren, ez bat, biak. Euskaldeko kaletatik. Patrontzarako ere egun egokila, igual. Un klase hau ikeragarri guztatzen ditu. Askotan zaleek nahiago izaten dituzten denborale handiak eta nik ekaineko horiek, ez dut izango soberan dauzkadenik, horrelakorik ez dut behar bete-beteko itxasoko estropada ikusten. Gaurko giroarekin. Nola makurtu den, nola makurtu den. Irtera ona, Kaiku. Kabo eta San Pedro 3. kaletik eta Kabo 4. kaletik, kanpokaldetik gehiago sufritzen. Nola darama entreniru, indarri gabe, makur eginda. Zentimetrotan ez da hundia, baina esperientzia eta indarra eta kasta itzugarria du.
6 se acabó. Iruditzen zait, Kaikuk azkeneko bizpairu astetan edo gora egin du. Bai. Iruditzen hori, itxura hori ematen dit. Gora egin eta gainera taldea finkatu egin du Elortegik eta hauek uste dut kontxara burrukara joango direla. Bai. Ez daude, favoritoen tarte hortan da joango dira. Gerra ematera. Erne, 32 kilometro anemometroa markatu ditugune batez. Tarte handiak izango dira, Kaikuk, begira, 4 Bueuri, 3 minutu terdiko lanean, 3 traineruko galerarekin kanpotik ari diren Kabo eta San Pedro. Zer diren kontua, 3 minutu terdi, 9 segundo. Trabaja el equipo. Largo, equipo, largo. No sueltes la espalda. Kaiku. Kaiku kalez kanpo, bigarren kalean. Zoskar dator, Zubitasuna ikusten zaio, zapulu aldia eta salto ematen dut, baina ez da geratzen. Begira irudi hau, Zeiluna dagoen itxasu. 10 segundoko galera. Begira. Ketari aldetik, ikusten da nola dator. Iepa! Señores, hola grande. Ahí va el bloque, Badator. Anemometroa, 30 bueltan, oendala minututxo bat goitik, orain betik, baina 25, 26 kilometro orduko. Abiadura, handia, eta hemen diren saleak eta ez dakit, baungi prestatuta etorri diren, bestela, hanke inberko dute bizkora tarte bila. Eritzek guardazo hartu duela. Ontzirako, baina hemen makina bat ikusten dut gabe. Belzten ari da giroa. No vamos a subir. Mantén. Tírate, hola. Begira, hor txekertena, ziagoan eskateatzeko. Lehiak eta batzordeko arduraduna den Beni Silva, telefonoa astintzen, bada espadan ere. Azken aginduak ematen, ontzien kokapena dela eta segurtasuna bermatu nahian. Zer den, 14 segundo, lehenbiziko kaleko ontziak laugarrengoari luze bakarrean. Bai. Bueno, maniobraren garaia da. Eta 14 kilometro orduko orantxe bertan. Aizeak. Orantxeak ebin. Oso seguru, begira, nola jarri dion. Gina eman dio. Opa, Kabo, ura zanbulu aldia. Dabila geratu eginda. Kaiku 5:40. San Pedro ere bai. Bai. Bueuk 5:47. Oso zabaletik Kabo, begira. San Pedrok 5:54. Kabo da Cruzek 5:56. Aldatuko dira kontuak hemen, Horrein barrurantz. Aizea 30 kilometro tibera ez da jetxi azkenengo minutu hontan, Orain une batez. Zuloak gero baino gero handiagoak. Maniobra ostean, Kaiku Bueuri 7 segundo. 15 San Pedro, Kabo 18. Hori. Largo, callaros. Cargas timón. Camacho, begira nola sartzen dio, Mikel, gerri osoa, bizkar osoa, Sigue. Calma, babor, arma con estribor. Hortxe, hori, balantza nola egin duen. Hori izaten da txarra, balantza hori. Aizu Ibon eta Bueu. Bai. Demoraldiko estropa. Begira, olatua Bueuri. Mikel, lantza girotzen ari da ikeragarri. Bai. Begira, zuloak, gero baino gero handiagoak. Eta asko sufritzen kanpokaldetik, Kabo dakuz laugarren kaletik ezinean ari da. Camacho, sal de la banda. Nene epatu dugu gerri osoa sartzen ziola, ontzia orekatzeko. Kaiku erasokor eta Bueu eusten. Beno, ikusten ari garen honek. Lehenbiziko kalea oso azkar, laugarrenetik ikeragarri sufritzen. Giro guztia ipar mendebaldetik sartzen ari da. Galdera, luzatuko dut. Gertaliteke, babes gehiago ukitzea. San Anton mendiak eta abar. Lehenbiziko kaleak laugarrena, babes gehiago izatea.
11 segundo. Kaiku Bueuri. Ahí viene. Arriba, Simón, arriba, Simón. Begira Kaiku, handi garaien. Bai. Kaborekin jata manago, 25 segundo galduta. Zuarezko galera. Minutu erdi galdu behar du martxa honetan, lan erditan. Manu. Txintxerari. Ahora. Orain dikia 7 metro. Balizetara iristeko. Poliki, Kaiku errenta honditzen. Eta giroa petraltzen, begira. Bai. Zein kolore diferentean San Antonio. Begira, kabo. Batu ona. Eta begira San Pedro karri zeinik. San Pedro joan egintzaio. Ontzia dominatzeko lanak. Kaiku Bueuri 10, San Pedro 10, Laura 10. Hankabo bestea. Beste bat. Atzetik aurrera dator orain. Galbarren kale hartatik. Oso azkarrari dire atortzen. Beste bat. Bueu erortzen orain poliki. 12-13, Ziabogan 7 zen. Eta errenta ona Kaikurentzat. Horda Bizkaitarra. Bigarren posturako dago hemen. Begira, 7 segundoan 3 ontzi. Calma. Suelta la Esteban. Vámonos ahora. Baborri lana. Gustagarria, patroia entzutea. Kontrolpean darama dana. Ala dirudi behintzat. Orain bueu hartu du. Eso es, equipo. Eso es, escuchadme. 1 minuto voy ya. Cabo San Pedroren parera urbildu da. Oraindik ez du harrapatu, baina urbildu bai. Berriz ere etorriko garago, zarautza estropadak ikustera. Zerbait baduela eta zerbait baduela, honexegatik. Eso es. Sin prisa. 10 segundu, Kaiku Bueuri. Gogoratu gaur etelikan goizean San Juanek irabazi duela hemen, Arkote, Santurtzi eta Zarautzen aurretik. Biharko estropadaren atarian, San Juan txapeldu 140rekin, Zumaia bigarren 112rekin, esku izena eman playoffean parte hartzeko, Santurtzi 2garren 108, Lapurdik 105, Arkotek 104. Playofferako beste postua garesti dago. Horra Kaiku maniobra. Bueu 8 segundora. Bi olatu harrigarri hartu ditu. Olatuarekin Ziabogan. 10 eta 52 Kaikuren denbora. Opa, San Pedro. Begira San Pedro. Haze Ziabogan, nola sartu Hobeto irtengo da. Bueu oso geldi. Abiadura galdu du. 10 eta 52 Bueurentzat. Bueno. Hala, kabo. Begira. Onda. San Pedro 10 eta 53. Eta Cabo da Cruzi 11 eta 2 segundo hartu dizkiete. San Pedroren sarrera Ziabogarako harrigarria izan da batetik. Olatua aprobetxatu du eta azken honean olatua utzi. Ondo kateatu Arrarazek, xiba bezala. Bueno, biziri da San Pedro, Bueurekin lehian. Cabo urbildu eginda, baina maniobra horrek dena ondatu du. Sigue. Está cayendo a estribor. Ara, hori zetxarrena. Patroiak sentsazio hori baldin badu. Aldea karga. Txarra. Buenísima. Haizea orain dela 20 segundo 15 kilometrotan zan. Orain 30 kilometro du. Eso super. Joera nabarmen bat, Bai. Alegiak kanporantzko luzeetan, hemendik lehenbiziko kaletik hobeto joaten direla, eta etorri laugarrenetik azkarrago. Konforme, Mikel? Bai. Aurreko Euskotren Ligan ere bai, orain ere. Ondarri biondo ibilida, arro lagunak ere bai. Eta beste dato bat, inguruan ziren kanoa eta belauntzi eta gehienak desagertu dira. Hor bada bat, baina ez dut uste asko iraungo duenik. Ostera, Cabo begira.
Hor kabo, tristeari gara ikusten, Asiratik. San Pedroren inguruan. Pasaian izan doak, balio dugu play-offa prestatzeko honena zer. Estropada honak egitea. Dudari gabe, are eta gehiago liga ona egin ez baduzu. Psikologikoki ez erortzeko funtseskoa da hori. Eta Bueuko entzat horrelako egun batean hor lehian sartuta ebitzea gauza ederra. Ia sari bat. Horrelako egin duten ibilaldi gogor horren ostean, sari bat. Nola bait, suposatzen du gainerako guztia izatea. Beno, jetxe ingo haituk, baina guk ere lehiatzen badakigu. Hori da. Gaitu treneru parregarri bat. Bagaituk, hori da, badugu maila. Aurrea zuri, ia palada bakoitzean, aurrea zuri. Baina entzaio treneruri geratzen. Hirugarren luzean Jaun Andreok. Euskolabe Ligako 15. jardunaldia Zarauzko uretan. Eta Kaiku kontrolpean darama txanda. 15 segundu eder Galiziako Bueuri. Pasaitarrak, San Pedrotarrak 21 batera. Eta Boiroko gorriak, Kabokoak atzeratuta txanda honetan. Treneruen brankak gora eta bere ikusten ditugu, baina treneruak geratzen ez. Ola baiten etenak, abiadura hartu olatua bajua da, eta trenerua ateratzen du olatuak, baina pasako baldu ezala. Beste zenbait olatu klaserekin ikusten ditugu. Zambulu aldia, tamba, iak iratuta, gaur ez da alako hori. Ibon Maiz eta Crespo Kantabriarra erritmoa markatuz izango da aurrena. Gaitarra. Elortza, Zunbeltz eta Arostegi. Denetarik egin du Arostegik, respaldan bi bandetatik, aurrekalari ere bai. Santurtziarra berez, Santurtzin ibilitako bai, bentsat. Uste muskiztarra dela, baina bai. Giroa begira hor berdetzen eta petraltzen, eta kaskartzen eta erretzen. Zambulu aldea, bai. Euria ere baia, begira. Olearri, Anarri. Diferentzia gora gainera, 20 segundo Kaiku Bueuri, eta 200 metro pasatxo, azken ziaboga egin aurretik. Olatua, bai, neukere ikusi dut. Ez da giro traineru baruan. Piskateratu dute hor. Bai. Eta lankideo badirudi, euriaren presentziere badugula, lehenengo tantak dagoeneko hasi dira. Honek ez du eragin handirik arraunlariengan, baina badirudi ja galerna bete-betean sartzera dijoala. Begira, horze koska. Koska hundia. Orantxe ari da sartzen. 100 metro. Begira aurrengo koska datorkiona, Hau, begira. Belbeltza olatua. Eta aurrengoa. Lehiak eta batzordeko arduraduna papelak irakurtzen ari da, Bakizu zer esan nahi duen horrek. Momentu batean segurtasunari dagokionez edo erabakiren bat hartu behar baldin badu, prozedura nik uste errepasatzen ari da. Hauek behintzat bere lana, kurioso asko ari dira egiten. Kaikurentzat 16 eta 56. Marusia, hemen da. Ongi Bueu, Goizaterako. Bai, horixe. 17-0 bederatzi. Posizioak kalearen baitakoak, San Pedro 17 eta 16, Cabo da Cruzek 17 eta 19. Kaikuren errenta gora. Lehen ziabogan 7, Bueuri. Bigarrengoan 9. Hirugarrengoan 23 joan da diferentzia.
Largo. Bueno, Largo. San Pedro eta Kabo berriz hurbil, Arriba, Estivares. Bai, baina San Pedro eritzen eta aurten poparean eta lan handiekin da bilela. Etorri ezin bezala. Pide enganche, pide enganche. Una, Estibón. Dos, carga todos. 1000 metro gehiago. Atrás. Mira, ontziako gorgoa horrein da, Mikel. Solo escúchame. San Pedro golatuan, San Pedro begira. Guk izatean nahikoa, hor txartu du. Eta gueu, noiz aterako estropadarik onena, eta zarautzen. Baldintzari petralenetan. ¡Qué buena! ¡Ahí viene! Iziaren norabidea, bai jauta. Horixe, eta iziaren norabide horrekin, litekeena da, lehenbiziko kaleak, bigarrenak, hirugarrenak eta laugarrenak baino, progresiboki, babesak altzen joatea kaleak. Hori da. Bueno, azken luze honetan, Bueu Kaiku baino bizkorrago dator. Mira. Mira aurrean, Zipresinia eta Olatu eta Barbarra, Olatu hartu du seinale. Itxas estropada latza gaur, Jaun Andreok. Zarauzko ikurriñari dagokio lehen jardunaldia. Baborra bilatzen denak, Mikel. Baborra bilatzen. Bitu ze arazoa dituen Martin Leboranek. Kiragarrizko kozatu hartzen ari naiz. Kiragarria gainera. Zuloa. Berriz Juan da Kaiku. 25 Bueuri. Oso estropada serio egiten ari dira. Zestaokoa. Hemen Marusia. Aurrea sartuta, demora osoan. Muerde. Ikasgai ederra. Patroi gaztearentzat. Rio zentra. Lehen aipatu duzu, ezberdintasunak Galiziako itxasa dara eta gure kostaldeon artean. Hau da. Hau ez dago, Hori da. naita ere. Ez delako itxaso bada ura. Ahora, Borja, sumar. Ahora, Estibón, arriba. Galizian Euskal Herriko estropaderemoekin tankera gehien duena Koruñakoa da. Riazorren Bai, ados. aizelekua eta irekia eta bai. Txasadarra ere espaiteko badia da, hortzan kanpoan gaude. Eta aginokoa, aurtengoa, behin bakarrik joan gara. Bai. Espero genuen alrebesa izatea, eta etzen horren alrebesa gertatu, baina hala diote Galiziarrek eta sinisten ditu. Kaiku Bueuri 25. Begira. Kabo lehen aldiz San Pedroren aurretik, segundu pare bat hartuta. Tantaren hor, gure kamaran, baina merezi du eta guztiz ere. Bueno, Kaiku 23, Bueuri. Kabo 30 dator, San Pedro utzi bat atzera. ¡Salta! ¡Nivel, Estibón! ¡Allá vai! ¡Señores! Hemen dago. ¡Como vuelve este largo! ¡Salta! ¡Salta! Beste batu bat. Ez du, Kaiku, begira ziztu bizian. Begira ze lantza, Kaiku laugarren kalera joan da, eta Olatuarekin, bai! 21, Haze lantza eta hartu duena. 37. Kabo atzetik aurrera, erne, atzean utzi du San Pedro. 3 segundu besterik ez, Bueu eta Kaboren artean. Ematen du eutxiko diola Bueu. Bueuko entzat, haze pizgarri. Hori da. Txandan bigarren, Ospatzen duten, Bueu. besoa gora. Eta orain, Olatuarekin Kabo. 22-06 Bueuk, 22-9 Kabo da Cruzek. Hemen da San Pedro. Bai San Pedro, 22-20. Kaikuk denborarik onera lehen txandan, 21 eta 37. Iragarkiak eta berehala gara, zuzenean Zarauztik.
Arratsaldeon berriz ere ikusentzule zareten guztioi. Zarausko ikurrinari dagokion lehen jardunaldian txanda bat jokatu da eta Kaikuk denborarik onena 21 eta 26. Bueu bigarren, 28 segundora. Hirugarren Kabo 32ra, laugarren San Pedro 53ra. Deitu dituzte epaileek orain bigarren txandan aritu beharreko ontziak. Lehen kaletik Etaria, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Lekitxarra, laugarrenetik Ondarroa. Eta Ibon, argialditxoa, behar bada? Kanpoko aldean bai, kanpoko aldean bai. Badirudi hor, euri jasa edo, Orio aldera, Donostia aldera pasa dela. Baina olatuak eta Miguelan garrandiarekin ikusten dira. Oiek hor daude. Bueno, guazen aurkezpenekin, lehenengoz Getaria. Jon Larrañaga entenatzaile, Unaxe Izagirre, patroi lanetan. Aldaketa asko, Estriborrean pentsa. Gurutxagi, Ankera, Gorostiaga, Laura, Kastillo irutik bira de Laos, Matxin Etxaniz, da Julen Manterola, sartuta Baborrean aldaketa gutxiago, Iraola eta Imanol Izagirrek tosta trukatu dute, Aritz Miralles, espaldarako. Bigarren kaletik Orio. Ba oso ez usteko gutxi, Mikel, hemen aldaketak laugarren tosta Estriborrean da espalda Estriborrean, egiten ditu erostegi, gaur Jokin Azkonobieta eta Iker Zinkunegi hortxe, ontzian. Hirugarren kaletik arituko zaigu Lekitxarra, Osertzaldai, entenatzailea, hortxe duzu zuen iruditan. Bueno, ba horre Erlantzegia gaur lanerako, Aritz Murphy ere bai, hirugarren tostan, batagoeneko Lekitxarreko zaleek eta ezagutzen duten hemen enuke izango 14ko finko bat daukanik, Osertzek, baina ez usteko hori gabe, normalean aritzen den tosta artetan estropalariak. Eta Ondarroan berriz, bueno, hor Josuelu, Xabi Azkarate sartu dira, Intxaurti eta Babor espaldara eraman du Erraztek, eta Estriborrean Jon Carrillo gaur, hanketik, mazta tostan ikusi genuen, Pasaian, Alberto Landa sartu da, Untzeta Barrenetxeak Gaztea ere bai, eta Ugaitz Elu, bosgarren tosta. Gaurko baldintzetan, Gazteetako bat hor sartzeak ere adierazten du. Genaro Zelaia eta Unax begira ze arazokin. Eta baita Inigo Larrinaga ere, atera egiten ditu. Estatxa hartzera joan den einean, ezin eutxi eta kanpora atera behar. Begira, hori zen irudia. Nola ateratzen dituen? Itxasoak, olatuek eta izeak, lehenbiziko kaletik laugarrenera. Maniobra, lehenbiziko txandan ikusi ditugu. Ze arazo izan dituzten patroiek. Bueno, ea ba. Hor ez dago, bromik, Laugarren kaletik Ondarrutarrak ematen du... Begira, Mikel, marka, begira. Lekitxarra hirugarra eta Ondarrutarrak aipatu dituzue. Ze enfilazio daukaten. Horrela, haizea hortik sartzen da. Bai. Lekitxarren da Ondarrutarren pranka begiratu, hortik sartzen da. Etariako San Anton mendiari begira. Hori da. Eta bikote lehen txanda erabat izteko komentatu behar San Pedroren estropa eta gero burumak hor zirela arraunlariak azerre. Beraien buruari errua botaz, estropada egin eta gero, eta ez daude oso pozik San Pedrotarrak. Bueno, bihar beste egun bat izango da, haientzat ere, eta etorriko dira beste estropada batzuk, eta bihar gaur baino alaiago itzultzen diren Pasai aldera. Ez dago garbiago ikusterik, begira, lau patroiak nola sartu diren. Uste dut irtera azkar xamarra ingo dutela, Bai, baina enfilatzeko denbora eman, patroiei. Atento! Orain estatxe hartu. Ez eman, aizeak eraman dute. Unaxen agindua ez emateko. Bai. Gero bere ala bentzitzen baitu. Kitxarrak ere, orainik ez daude prest. Ben bat, oso ongi. Ondarroan filatzen hori ere bai, orain Getaria, epaileak ere argi ibili behar du, Epaileak, gaur zorrozkeriarik ez dugu behar hemen. Hauxe da momentua. Bai, orentxe. Bandera txuria. Bai! Balekoa! Patroi xapor, Mikel. Bai, hori Lauri nola egin dut. Oso do. Bueno,
Arraunlariak lanera, arraunlariak eta guk gozatzera. Lanaren bizkar. Beno, lehen ikusi dugu, batez ere lehenbiziko bi kaletatik, zeinen harin eta zeinen azkar atera diren. Salida oso ona, Izagirrek. Lehen txandan, haitzearen indarra, gora bera guztia kontutan hartuta, bataz bestekoa, 18,4 kilometro. Bueno, segundutxo batean, laguntzia. Zelaia. Oso irtera nahi. Recorrido. Atea. Atea. General Zelaiare, Mikel. Goiko patroien artean pixkanak toki egiten, Bai, horixe. Tropada handi asko egiten, esango nuke, bere ibilbideko denboraldirik borobilena ezote den egiten ari. Gailurrean behar bada, bai. Lehen txanda kontziekin konparaketa eginda, orain bigarren txandan ari direnak, hori odo aurretik, 4 segundo motelago Kaiku baino. Gero, aztertuko ditugu grafikoak, irudipena daukat, lehenbiziko txandako, lehenbiziko luzetik hirugarrenera, hor egin duela Izagora. Hori eta Getaria. Ara, keinu bat egin du. Ez da bil hemen Nene Belarriko komunikazio bide hau. Etenda dago. Keinu nabarmena egin du Izagirre. Gaur beste arrisku erantzi bat, bide galtzeak, deriba handia asko botako ditu treneruak estriborrera. Gaurko giroarekin patroi batek, barruko balizetan, demagun, hirugarren kalean den Lekitxarra. Normaltzat jo dezakegu, enfilatzea bere balizara ez. Bigarren kalera, Hau datua izango da, luzerdia eginda, Bueu, Getaria eta hori horren denborata. Datua da, Miguel, datua da. Beno, ateratzeko nahiago, Lehorreko kaleak, Bai, garbi dago, Getaria eta Epa, hori esperantza, Eta bi! Atzera! Eta bi! Ona aldape! Orion Martxela aldaian kate ikusten dugu, bere lesioa gaindituta, Tropadaren bate beste utzi du. Lekitxarra sufritzen, 2 segundoko atzerapenarekin, hirugarren kaletik. Baina, gaur etortzeko haientzako moduko giroa dago. Bai, horretarako bai. Eldu biki! Getaria pixka bat eraman du, estriborrera askorik ez. ¡Qué buena! ¡Tramo ona! ¡Olatua! ¡Bat! ¡Eta bi! Iepa! Hori 2 segundo. Xili jendea, Getarian, Ondarroari. Xili jendea. Hori orain Kaiku baino bat bizkorra. Momento ona! Vamos! Bi patroiek. Une gozoa. Bat! Sí! 3 segundo aurretik, 3 por delante. ¡Hori! Egia dio, bai. Lau ere bai. Une gozoa, hori otarrentzat, Atea! Horein bezala, une gozoan da, tartea zabaltzen. Alde neurrian horri eman behar zaio segin. Ondarrutaren ontzian hauekalaria, Zaraustarra, Beñata Izagirre. Egun berezia beraren zator. Bere alaxe ditugu balizetan, Ratxa txarra zatorre! Ratxa zarra zatorre. Momentu ona hori jotaren zat, Begira. Aurreko errenta, txandakidei eta aurreko garaileari Kaikuri 2 segundo.
Orain tartea zabaltzen larri. Begira ze koska, belbeltza, Xerri pronto, Balkarekin, horrek ez dio lagunduko espaldiatzen. Hora, Zabaletik propio, Dio berbadak eitxo, Hogeita mala. Ondarroari 5:38, Getariari 5:39, Lekitxarrak 5:54, Kaikuk baino 4 gehiago. Lekitxarra atera ezinik, begira, atera ezinik Lekitxarra, ziago batik. Bueno, Orio, badoa, estropada eremuaren erdikaldetik. Ea orain. Jopare kontuta. Orio eta Ondarroa, Getaria bera ere bai, Kaikuren denborak hobetzen. Ondarroa begira, Mikel. Etxe, laugarren kaletik. Etorri da Orioren parera. Hori aldapa, hori. Orioko zintzilik dara mazerrai. Hor arazorea izan du horrelu, 5. toztan begira. Pala libratu zinek. Eta orain Getariak. Begira Getariak, argi GPS-a. Ondarroak ere bai, 3 orain berdinduta. Lekitxarrak 3 traineruko atzerapenarekin. Orain 3 olatu berean. Hori da. Ondarroarean azalduko zaigu, begira Orio gartu. Begira Ondarrotara. Hor da Antiguako ama. Aurretik. Olatua du, Bai. Olatua duenez. Garrillo laguntzen patroiari. Ari dira etortzen, Aurreko txandan ere, begira. Kaikuko patroia zer erabaki duen, estropada eremua zeharkatzea eta 4. bukatzea, bere txanda. Lekitxarra ere hori da, 14 segundoko atzerapena. Bueuren atzetik litzateke, gero San Pedro eta Cabo. Getaria orain estropadaren burua. Olatua Getaria gatu duen. Ikusgarria, estropada ikusgarria. Niri begiak falta zaizkit, Mikel. Begia falta, dana zaintzeko. Orio eta hemen Getaria. Horai, hor zer egin du, Unaxek enfilazio aldatu behar izan aldu. Guzture ikusiko nuke, nunda biltzen. Epailea ere sartu da tartean. Nahiko... Bai, tartea bada ez. Metro sorta badago. Behar bada Getariak baborrera jo du, negozo horretan. Gero enfilazio aldatu beharko du. Ez bere kaletik. Bugan. Legez doa. Lekitxarra begira, onda bile. Kusirik Ondarroa ondo joan dela, Lekitxarrak ere hortik. Arrantzan edo olatuak hartu nahian. Bueno, lehen txandako garailea, Kaiku Ondarroaren denboratan. Getaria begira olatua da, Hau olatua du. Begira. Alegina. Bai, olatua eta horretik emango dio, honek. Bai. Argi olatua, begira, ze lantzaldi. Jarraitzen du, 5. Gainean jarraitzen du, begira hori. Begira. Begira zea baina. Tore, izugarrizko abiaduran. Eitu. Geratu indira, Begira, falzuloan eta olatua eta horretik jarri da, begira. Ez du utzi olatua, Aberia, Mikel. Bai, izugarria, Getaria. Olatu honekin. Orio eta Ondarroa biak utzi ditu atzera. Eta gainean segitzen du, Jarraitzen du. Ekaribiki, demo gaunitxak! 10 segundo olatu bakarrea. 10 segundo. Eta berriz! Honei! Ataka boia! Ederra. Gurtu dira! Egurtu ditu aurkaria. Zer den, Izugarria. Olatik bat, Ataka galdi baliza! Nahi dien bezala. Hartu, etorri, baina Eta olatu ez da batekin. izan 2 metro terdiko olatu. Zazpiko olatu zer hori. Etxan biztu!
Bestia, gaina, bestia. Seguimos. Maniobra orain. Lekitxarra ere atzerago ibili da. Bai. Atzerago ibili denez. Argi ateratzeko itxe! Argi ateratzeko! Argi ateratzeko. Kaiku 10:52, orain 10:28 Getaria. Orio bigarren nabarmen eta Lekitxarra sartu egin da, Orio 10:55, Ondarroak 10:58, Lekitxarrak 10:52. Kaikuren denbora. Estropa berdian, Kaikuren denbora markatu du Lekitxarra. Eta be! Mutilak! Aitu, Aitu zikateaten, Iraia! Ekauen dio! Pulka! Biztuta, mesua, Bai. Sartu buruan remate hau! Orain Getaria eta Orio Ondarroaren artean dagoen diferentzia? Olatu horrek emandakoa edo aprobetxatutakoa edo nahi den bezala esan. Lekitxarrak orain Brancas. 18 segundura da. Puntu beharra du. Beno, ea Orio nola reakzionatzen duen, Brancas segundoak banaka rekuperatu behar dira eta alderantziz koparean. Hiru olatu eder hartuta begira. Estropada goiti bera aldatu da. Lehen txandako Kaikuren atzetik dira orain Ondarroa eta Lekitxarra. Olatu aurrian! Epa! Arrekabe! Olatu horren abiso nola etorri den. Eskerrak eta graziak palka horren. Bukara nasia! Arjuntatu! Huera pasa esin, Arjuntatu! Airoso bai. Bikino batua! Ziabogan 7 segundu terdi, orain bederatzi hori. Brancas ere ari dira Getariarra. Oita malau palaterdi, esperantza. Sari mutxalea! Zirigorrera bezala Getaria. Biztarea! Ez hartu gehiago! Arrankare! Ondarroa Kaikuren denboratan eta Lekitxarra 3 segundu gehiago. Atzerago izango genituzke Bueu, San Pedro eta Cabo da Cruz. Aizia gora, Aizia 2 gora. minutu eta erdiene. Bueno, orain 24 kilometro markatu ditu gure anemometroa. 24 kilometro orduko. Berak baino beto zio inor gantzen bada. Bai. Tartea dute, hiru traineru hori. Orain egonko. Segi bukatzen! Orio 5. da zelkapenean, baina koska handia dago. Getaria 6. 120 puntu Orio, Getaria 87. Bueno, Orio olain txiko balitz, 3. balizara aukera luke, zerratik ez, Poparean gero Getariak egin duena, berak egin dezake. Lekitxarrak bigarren luzearen amaieran hurbildu dira, baina berriz ere urrutitxo. Lekitxarra gaur ere gehiago sufritzen Brancas Poparean. Hori, Mikel! Olatua. Esan dugu, Donostiako banderari begira eta zelkatze saioan eta barba begira orain, Ondarroa, Kaiku eta Lekitxarra 5 segundotan irura. Olatu ondila! Ara, Getaria oso ondo, bai. Oso ondo ere. Gora beratxoren bat izan dute, aurteko ligan, baina irrekapenak ez du gezurrik esaten, eta 6. dira, Irregular puntu bat izan du nire ustez Getariak, baina bere trenerurik, bere bersiorik azkarrena. Oso bizkorra. Hirugarren txandara hurbiltzeko moduko. Nabarmen. Eta gaur bezala distira puntuarekin. Ematen du eguraldiari dagokionez, iluntasun handienak edo momentuz joan zaizkigula. Itxasoa... Hala da, Mikel, esaten gebiltzan, Ozenegi ez dut itzagirai, baina libratu dugula hemen txalupan gaudenok aipatzen ari ginen. Momentuz gure atzetik pasada da euria eta baita laino beltzak ere, eta argitasuna orain itxasoan ikusiko dugu eusten dio. Mendialdera ilunago dago, itxasaldean baino. Getaria eta Orionen artean 8 segundo, 3 metro balizara iristeko.
Eta Oriok Ondarroari sartutako koska ere orain Oriok bi segundo handizkio Getariari. Lehen ere Orioren unerik onena hemen izan da baliza aurretik. Ara ba, ikusten dugu. Hor, Tamba, nola egerri patroiak. Trainerua, bueno, abiadura galdu, eta hor kostatzen arrankatzen. Gerorako, bueltako luzerako hartuko luke. Horako serie bat, Zikua balizara. Olatua! Bai, horro. Zikina da hor. Bueno, gure txoritxoa, erki dabil batetik bestera, Ondo. Irudi politak ari gara ikusten. Eta be! Olatu handia hori zen! Bai, beira, Tamba! Oan, apa! Eta geratu, netxarrean, ziaboa sartzerako garaian. Zeo! Aire! No. Bentxe. 16 eta 24 Getariarrentzat. Eta be! Kaikuk 16 eta 56koa markatu azken ziaboan lehen txanda. Bentxe. Oriok 16 eta 35. Ondarroak 16 eta 51. Eta Lekitxarrak 16 eta 56. Kaikuk bezala. Bueno, orain patroiek aukeran zen horabide hartu. Getariak ezote beste bat hartu, Hamar segundo Getariak hori. Zenen arraunketa ezberdina, etzan da ia, tabortaia hortzetara kartzen dute. Tabortak behar bada urrutiago izango dituzte, eta haba. Bara unas, eira. Apa, hortzekina. Zigarbitu behar du, burrutzarrik, Orio golatua, Orio golatua. Begira, Orio gartu duen hori orain. Begira, adi, Begira, ez du askatu. Ez, ordoa. Hori du, lantzagiro harrigarria. Irura jarri da, Mikel. Olatu bakarrarekin, horrek abiadura eman dio, ea orain. Orain Getaria, ea. Horro olatu bata bestaren atzeti datoz, 3 segundora horbitu da. Horren Getariak. Baina argi orain, Getari Orioren kalean da. 31 eskuti dauka Larrinagak. Norabide egita dagokion. Ez du ematen, keska horrekin da bileni. Getaria eta Orio maxutasunez ari dira. Bigarren txanda honetan. Beno, tartea badu orain, Getariak Orioren kalean ibiltzeko ere, bitraineru. Kamarari heltzen, Izagirre. Hori bidez, ez da, hori arautua zegoen. Hori epaileak bat barkatuko dio, baina... Banana, begira Oriok, begira. Ze olatua! Begira, Branko hori, Biadura puntua. Orio gainean, begira. Bai. Rapatu du. Zuloa. Torain beste atorreko da. Hau da ikuskizuna. Izugarria. Eta bestaldetik sufritzen. Baina bi aldiz, Oriok utzi duena. Getariak hartu du orain, Ondarro amazazpira Lekitxarra Orain Getariak, Biak ari dira gozatzen. Oriok utzi duen hori. Baiazti! Ez da nolatua! Bostun metro! Ana, bestea agolatua da, begira. Hane! Hau da jarduna. Bai. Karbi estribor horiek. Jandute, Getariaren Olatua. Arrapatu. Eta pasatzeko hor da. Orio Getariarekin lehian. 200 metro txanda bukatzeko. Ikusgarria.
Getaria eta Orio, hor da Getaria. Hirugarrenez, Orio ikusten duen hori edo, besteari, Beste ba. Patroiak ere gozatzen ari dira, Neke handiarekin arraunlariak, baina... Zuluan Orio, Getaria olatua. 10 segundo. Lau ere ba. Orio, beste bat hartuta. Motzago hau behar bada. Getariak ebe ordea. Orio olatua, Orio olatua du, Oso ona. Orio olatua du. Jandio ventaja. Segundo bat, di... Hau ezin diugaldu. Hori da. Ontzi bat bada hor, Tematuta dator, txanda irabazteko helburuarekin. Eta orain ere nora doaz? Begira, Mikel. Orio. Ene. Baina, orain Getariari. Nola heldu, orain Getaria. Lau aldiz, Orio kaskatzen duena besteak hartzen du. Hor da Getaria. Txandaientzat. Getaria, bai! 21 eta 11. Dotorea. Orio, 21 eta 14. Izugarrizko ikuskizuna. Jaun Andreok, bi ontzi horiek eskaini digutena. Hirugarren txanda honetan ondarrutarra datoz. Eta orantxe azken olatuarekin. Bai Antiguako ama, 21 eta 37 Kaikuren atzetik. Eta Lekitxarra ere bai. Lekitxarrentzat. Ea denbora hori ikusten dugun, 21 eta 41. Horezko txandako entzat erreferentzia, Getariarena da, 21 minutu eta 11 segundo. Iragarkiak orain. Arratsaldeon berriro ikusentzuleo, estropada zoragarria ari gara hemen gozatzen, ikusten, zuei eskaintzen, Zarauzko 57. ikurrinari dagokion lehen jardunaldia. Getariak denborarik onena, bigarren Orio, gero Kaiku Ondarroa Lekitxarra, Bukabu eta San Pedro. Aurrera Eritz Hernandez. Gurekin baitugu, Getariako patroia Unax Izagirre, zorionak. Eskerrik asko Eritz. Hemen atzeko Zarautzen surflari onak badaude, baina Getarian ere erakutsi duzu surfean ez dakit, baina olatuak harrapatzen baietz, gaur disfrutatu egin duzu, Unax. Hoi da, urte guztia honen saiotegea. Etzi joan suelto urte guztian ez ginen asmatzen, baina Zauzko estropa etorria guretzako etxekoa esela. Eta bueno, kiston gozatu hartu dugu, ez? Bigarren luze horretan zer gertatu da? Olatua hartu, askatu ez, eta 10 segundu baino gehiago atera dituzue. Lantza harrak hartzen egin bai Ondarru, bai Guda, bai Orio. Einekin gutxioera zeintzikoan aurretik pingani baketzin iten, eta bueno, hor soltatu da minuto bat gainean indeu, eta bueno, ez dakit zenbat izango za, baina bigarrengoa enun ikusten, eta hor txasia, ez? Barroa toda hostia sartu gara, eta geho kriston lana imertzan kanpoa. Eta agertu da Orio azkenengo luzean, Estu, Zuta, Larrinaga aurrez aurre, alkarri begira azkenean zuek aurretik. Hori da, ez, Orio beti da Orio Estu faiatzen aurten ikusia, eta bueno, hirugarrengo largua eutzi du, eta laugarrengoan gure olatu pare horiek hartuko zituen da aldamen etorria, no? Geho lantzak hartzia zan, behiek aurretik jarria uste, geho gu, behaiek gu, geho behaiek, eta bueno, azkenengo lantza bat hartu du esan edo ekipoai. Utila gau estiu soltau behiek hartuko eta aurrengoa. Eta horrekin barro arte jungea eta egin jau. Unax, lehen aldia da, ETV kontzi honetan zaudela urtengo demoraldian, gehiagotan etorri beharko ez da? Hori da, ez danok nahi izate tanda irazi, baina aurten ez da suertatu, da bueno, imertzan egin dugu, da nuno beto, da Zauzko kanporre dateu behar honetan, no? Zorionak, Unax. Eskerrik asko Eritz. Posik da, Getariarra. Bueno, horrezko txanda Jaun Andreok, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Urdaibai. Eta, guazen, Hondarribiaren berri ematera? Bai, Mikel, gaur 8 zeran, Hondarribian etxeko estropadan, hain estropada txukuna, ona egin zuen, taldea bera, aipagarri, Legazko estribor espaldan ikusten dugula, eta Fernando Ruiz, aurtengo... Ordezko entostan. Hori da, trenekarretako arraunlari bat, kanpoan. Bigarren kaletik Zierbena, Ibon. Hori da, bueno, Zierbenan gaur ikusten dugu Gondarranketik,
Montes Anaiaz laugarrenetik, Anterbi eta Bilan Ustre, Raul Gartzi aurrea, eta Urda Xante Parapesta askotan bezala, Boskarren tostan. Lazkano patroilanetan. Hori. Bueno, hasi da, Urdaibi Branka, Zierbenak aurretik zartu, hasi da Orezko txanda. Eta iruditzen zait, Miguel, aizeak igo gora egin behartzuna egin duela, Bere horretan iruditzen zait, dagoela une honetan. Aizea. Segundu batean dira laurak. Donostiarran gaur, Mikel, ze aldaketa. Igor Frantses hartu du, Eizmendi, Babor espaldar eraman, eta aurrekalari Joanes Valentziaga. Lehenengo aldiz, demoraldia. Kuadrilla justuarekin, aldaketak egiteko eta kuadrilla motza. Igor Makazagak, Donostiarra, azkeneko 8 estropadetan, 5 aldiz, bigarren sailkatu. Bai, Erne Zierbena estropadaren buruan. 2 segundo, Urdaibai eta Donostiarrari 3 Hondarribien. Zierbena ipatu duzu, eta esan dezagun, duela azte bete, Dani Perez prestatzaileak gogoratu ziguna. Dena zigu esan zigun, kargako astea izan zutela, pixka bat aurrera begira. Eta bat nabarmen iruditzen zait, hau prestatzen egon da. Bestazko bezala, kalipoak. Ose prestatzen egon da. Mantente colgado. Terrible. Aprovecha este caso. Begira Urdaibai zer egin duen, 3. kalera etorri da. Propio seguru asko. Bueno, azken orduan zerrenda aldatu du berriz ere, Eskifaia gora bera askorekin mugitzen du Iker Zabalak eta azkenean Diego Pérez eta Calleja. Eta Calleja, estriborra denok espero genuena, Berzaitz espaldan dela, Zarauzko semea, eta Jon Untzaga, 6. tostan espaldan, da Alberto Vidal, 5. Bueno, Zarauzko bisemeak barruan, bat azirako zerrendan kanpoan utzi du, asko eta ezin du sinistu. Barruan da. Bira, zebolatu, Hondarribia 4 segundoko atzerapenarekin, Orezko txanda honetan. Datu dana gurutzatuta, Zierbena askarrena da, txanda guztiak kontutan hartuta, gero Urdaibai, estorpada puntu honetan kaikulitzateke 3. Eta Getaria, orain arteko demorarik honen egin duena, 5 segundoko atzerapenarekin, ibili da. Apa, beira hori. Hondarribia lana ditu, lehen kale horretatik. Orain argi Korkaran berrik estriborrera jo beharko du. 3. kalean ibili da, balizaren bila joateko pixkanaka, estriborrari eraingo dio. Eta lehen eta 2. kaleren artean ere, tarte handia ikusi dut hor, Zierbenak mugimenture bat egin du. Bueno, Brankaz, 3 segundoan, Bai. Ziaboga hartzeko, ia arraunlariak bezain amorratzen dago, Mikel. Ia, poparean. Kuadrilla handiak, patroia handiekin. Lazkano ere bai, Bai, ari da. Ez bakarrik Amunarriz, Diaz eta Aranberri. Baita Lazkano ere. 27 kilometro orduko haizeak orain, Urdaibai badoa estriborra. Ea maniobra horretan, zenbat galtzen duen edo kaltzen duen. Horraizia da bile, Horraizia goraldia, Segundu bat 2, bai. Donostiarra 3, Hondarribia 5. Hondarribia Orio baino segundutxo bat bizkorrago, orain parean. Urdaibai jarri da, Galipoen parean. Orain heldu bazara, ikusentzule, eta hemengo usadio ezagutzen espaduzu, gogoratu, 2 egunetako denborak batu egiten direla ikurrinaren garaia zein den erabakitzeko. Hau da, gaurko lanak eta bihar goitzeko. Dani Pérez entzun behar dugu. Ahora zona sucia, ¿vale? Zona sucia. Vamos a agarrar bien, vamos a acabar bien. Agarrar y acabar. Ja presari gabe jarruteko. Eta atakean heltzeko, Erraminta pixka bat ere eramango dute hauek. Seguru. Kontutan Agarrar esaten duenean. Ontzi erdian bian nahiak eta bai, Montesa nahiak. Bai. Patio asko.
Egira, Donostiarrak eta Hondarribiak sufritzen ari dira. kanpo kalde horretan. Hala ere, Oriok eta Getariak eta Kaikuk egindakoa hobetzen ari dira, oraindik Donostiarra eta Hondarribia, biharkoari begira, ohorezko txandako postuan. Ziabogan dira, Bai, 5:30 Oriorena hor duzue. Eskarate eta Raul Gartzia. Bai. Urdaibai oso ongi. Parean dira, Paren. Baita, oso ona. 5:25. Ja nola konpontzen den, Joanes Valentziaga. Oso ongi, eta libratu du Hondarribiak ere. 5:31. Urdaiberi 5:26 hartu diote. Donostiarrak 5:31, Hondarribiak 5:33. Bueno, ea orain. Zerbenak 2 segundo Urdaibeiri, maniobran bat. Orain Urdaibeik olatu hartu eta buruan kokatu da. Han Urdaibai, Hau lehia, hau. Ligako bi indartsuenak, hortxe. Bata bigarren kaletik, bestea laugarren kaletik. Goazen, Dani Perezen gana. Concentrados, vale, silencio, trabajando limpio. Concentrados. Ze ezberdintasun, esate baterako lehen Patxi Frantzez entzun. Perotuta. Batek pasioa transmitituz. Hau gizon hotza da. Bakoitza bere estiloa dauka. Hondarribia, ondo, Bai, oso ondo ere. Bai, sartu nahian. Donostiara 8 eta bigarren txandakoak urrutixeago, Getaria 13 legoke. Eta lehen ikusi dugu. Bat, bigarren txandan, zea beri egin daiteke olatu bakar batekin. Begira Hondarribia nola datorren. Ez gara ikusten ari, baina begira. Nola datorren. Bai, Bermeore bai. Bermeokin, irudipena daukago, lehentxeago edo, beranduxeago egingo duela. Azalduko dara, bai. Zierbena eta Urdaibai, hemen orain, Zierbena. Baina Bermeo olatu gainean da, Bai, ez dut. Ura ez dut. Ez. Ea GPS orain, Iruditzen zait, hau duela Urdaibaik olatu. Bai, olatu gona. Badarama horre minutu erdiren bat. Donostiarra sufritzen, 10 segundoko atzerapenarekin. Eta oso ongi Hondarribia da. Hondarribia atzetik aurrera, bai. Hondarribia maniobran 8 segundoko atzerapena zuen. Esan nahi du, luze honetan azkarrena Hondarribia dela. Luze erdi honetan, azkarrena Hondarribia izan da, poparea. Urdaibai lehenbiziko aldiz buruan. Argi, orain beste bat Urdaibai. Donostiarra 10 ibili da, orain 7. Bai Donostiarra ere. Bai, 4 segundotan hartu du. 4 segundotan. Pazientzia behar da. Orain Zierbenak. Hondarribia lehen kaletik. Zer dago, Mikel? Izugarria. Zierbenak argi Zierbenak. Hemen dira berdeak ere. Zierbena berriz ontzi bateko rentarekin. Hemen Lazkano. Aguantai. No te vuelvas loco, sigue remando. Getaria baino 15 gutxiago. Cadera y proa. Estira. Donostiarra atzetik aurrera, Ikeragarri dato. Arkaiz Diaz, surfean. Donostiarra 2 segundora. Hondarribi 6. Hau burruka. Buruan jarri behar du gainera. Ikaragarria. Buruan jarri behar du gainera. Amarra. Ahora. Zierbenak 4 segundo. Orain Gorka Aranberrik hartu du. Hau da zaio, Mikel. Begiak falta. Begiak falta. Hondarribia eusten, alduen neurrian, 4 segundoan sartuko dira lau ontziak. Orain Urdaibaik begira. Eta izea gora, bikote berriro aize ufada gora. Ea ba, ana momentu markatzen diguna, orain 19:20 da.
Zierbena segundo bat aurretik. Hondarribia bira. Erne, parea. Estropada erdia egin dute eta parean dato ziaboga egin. Zer da bordea? Orain Zierbena begira, Zierbenari. Begira nola sartuko den. Maniobra egiteko zaila. Begira pasa eginda, pasa, hor galdu. Oain abiadura eman behar, geldi dago hori. Erbeo laugarren kaletik atera daien parean, Hala ere, hortxe dira. Biak aurretik, Donostiara irugarren, eta orain Hondarribia. Arazoren bat, Zierbenan bai, erraunen batekin hor, baten batek. 10 eta 12 Zierbenak, Urdaibeik 10 eta 14, Donostiarrak 10 eta 16, Hondarribiak 10 eta 17, aurrez Getariak 10 eta 28. Hor, Zierbenan iruditu zait, arraunen bat aldatzen edo zerbait. Orain denak lanean dira, bai. Arraun bat altxa dute eta ez dakit barrura pasa duten arraunlarien erdira edo zer, baina bai, arraunik gabe, irugarren arraunlaria, irugarrena Zierbenan. Ea detailean ikusten dugu. Ababorreko irugarrena taku da. Arraunik ez dara ma. Zer gertatzen dago? Ezin askatu bestea. Ara. Zer gertatzen da hor? Zerbait larria gertatu da. Behar bada. Arraun hor dauka. Pala hor da. Askatu ezin. Atrás. Dani, se ha roto 2 remos. Bi hautsi. Behar bada ateratzerakoan edo. Hor arraun bat. Hala ere buruan dira, Baina beste hor dauka. Bai. Ordezko arraun hortxe dauka. Behar bada goitik irudiren batekin argituko digute hau gure lankideek. 3 segundotan dira Zierbena, Donostiara eta Urdaibai. Hau lehia hau. Ez dut ulertzen. Batetik ikusi dut arrauna, toletea hor dara ma. Hor dago. Toletea ondo dago. Hau da marka. Goitik ikusteko modua izango bagenu. Ara, berriz. Donostiara erasoan. Zierbena modu harrigarrian, baina oraindik eusten ari da. Urdaibai bira, Hondarribia 3. Ara. Gorkari abisua, segitzeko bere kalera. Lehen ere hori segin du, Laugarren kalera joan da. Propio, babes bila. Entzuten ari nahi zehar roto eginez. Hor, zera, Lazkano. Aquí, por favor, ¡Siga atrás! Behar bada ordezko arrauna, ateratzerakoan edo. Zer, ea. Toleta osori zegoen. Toleta, bai. Ea Dani Perez jaunak zer dio. ¡Rema y largo! Orain arraun bat espaldakoak pasa dio. Hori da. Hirugarrenari. Hori da. Tolete ondo dauka. Hasi da. Hasi da Raule. Dani Perez berriro. Vamos, remo. ¿No tiene remo de reserva o qué? El Torete. Cabeza fría, chavales. Toletea ez. Tolete hor dara mat orain arraunean ari da. Toletea ez, da estrapua ere ez. Estrapua edo norkutziko lioke, Ibon. Bueno, ez dakit. Edo bestela, galdetuko dugu. Hipotesiak dira. Igual dantzan ari da. Ordezko arrauna, kendu ezin. Hori pentsatu du nik hasieran, baina pala ikusten baitzen. Hala ere. Hor dago. Donostiarrak estropadaren buru hartu du, Urdaibai segundo batera, Zierbena bira. Dani Perezen erabakia. Beno, arraunlari bat gutxiagorekin joan behar badu eta pixu mortu hori eraman, arraunean jarriko dut, indartsua jarriko dut. Motorretako bat. Gauza asko ikusi ditugu. Harrigarri hau. Baina hau harrigarria izan da. Zer ez dugu ikusi behar bikote gaurko estropa. Bai. Orain. 5 segundotan ditugu orezko txandakoak eta Getaria 20 segundoko atzerapenarekin legoke konparaketa. Eta orain Iñaki Urkijo, hortxe, atzera eta horrela ibiliko da. Bueno, baina erabaki logikoa da. Eta bien bitartean begira, Donostiarra. Estropadaren buruan, Donostiarra.
Atzetik ibili da eta begira. Zierbena eta Hondarribia orain 6 segundora. Eta Urdaibei bizirik lidera hortxe dago erne. Segundu bateko atzerapenarekin, baina lehian sartuta. Hondarribia ere gaur zortzikoa konfirmatuz. Kuadrilla honekin ari da, emaitza txukunagoak lortzen Ama Guadalupe. Donostiarra eta Urdaibai, segundu bakar bat bien artean. Hondarribia eta Zierbena, 6ra. Hala ere ez dirudi bihar, ohorezko txandatik kanpo geratuko direnik hauek. Bagoaz Dani Perezen gana berriz. Ser valientes, vale, ser valientes. Que a la vuelta no vamos a notar esa falta, Vamos, Bai. Barrura antzeta, bueno. Ara. Biak parean. Ama 6-0-0 bientzat. Zortzi segundo gehiago. Estropada ari zen egiten, Oso ona. Estropada oso ona ari ziren egiten. Orain, Urdaibei eta Donostiarra eta Urdaibei. Baten du bien artean dagoela gaurko lehen postua. Ikurrinari begira eta itxasoa nola dagoen da biharko iragarpena nolakoa dena zabalik ematen du izango. Donostiarra lehenbizikoa berak hartu du, Lehenbizikoa berak hartu du. Hondarribiak ere hartu du. Donostiarra beste estropada batez erakusten maila baduela, hor goi-goian egoteko. Zierbena sufritzen orain, 21. Amerika 12 segunduko atzerapena Zierbenak, Getariak 29koa konparaketan. Abeka irian datoz. Gaita bermeotarrak ere. Epa, Garbi. Orain Donostiarrak laugarren kalera ingo, ane palea. Sardadila, Urdaibei joan da, begira. Urdaibei agindu dio. Orain txolatu hartu duenean, zuzendu erazi dio, Gorkari. Tartea badago, Argi, Mikel, gertu ikusten ditut niko. Oain 2 metro. Argi! Kalera itzultzeko muga baita. Bueno, Donostiarra ere hori da. Orain barruan da. Orain barruan da. Untzi bat. Oandi 900 metro falta dira. Urdaibei kolatua. 900 metro eder falta dira. Urdaibei kolatua hori da, begira. Hor da berriz ere olatuarekin. Hondarribia 900ra, Zierbana 11ra, 12ra. 12 arraunlari lanean Zierbenan. Aurrekoan Donostiaren gizona galdu. Badoa. Hori du. Badoa. Atxalde osoan hartu ez duena, Badoa Bermeo. 3-4 segundo. Hau, zaindu dezagun olatu aldi hau. Hor egon kortu da, Baina olatu bat aurretik jarri da. 4 segundo. 3. Hemen dator, erasoan Donostiarra. Orantxe jarri zaio. Badoa orain Gorka. Orantxe jarri zaio. Hondarribia 10ra. Zierbena 14ra orain. Gorka Aranberrik mugara eramango du lehia. Hortan maixua. Muga nibilida. Mugara, bai. Epailea ongi zuzendu erazi dio eta berak erantzun dio, Hau Donostiarra, argi, Donostiarrak orain, Begira zurikaz, hau Donostiarraren olatua da. Baina zuzendu beharra daukan norabidea. Bakoitza bere kaletik. Bakoitza bere kaletik. Ez, epailea, hor sardabil. Biei esaten mugitzeko. Ez nago adoz, hor utzi. Ertzean daude, ze lehia. 2 segundo Urdaibei eta Donostiarraren artean. Zierbena ere hori da, 15ko galerarekin da Zierbena. Hondarribia 10ra, bien artean dago jardunaldia, eta banderari begira, tarte handia
lor dezakete, bai Urdaibaik eta baita Donostiarrak ere. Horta Aranberri eta Arkaiz Diaz, Donostiarren ontzia eramaten hor, oso lehia polita, batak erasoa, besteak erantzuna, eta segi, behin eta berri. Donostiarrak hartu du. Gorka mugan, Donostiarra bere kalean. Bai, ondo datoz. Geratu da orain Donostiarra. Donostiarrak usten duena, Aranberri gartzen du. Hemen dira. Hau olatua du, Eta momentu zoragarrian. Begira. Momentu zoragarrian, diferentzia gora. Ekin begira, 3, 4 segundo. Badoa, txanda, eta gaurko denborarik onena. 20 eta 43. Begira Zierbena, atzetik. Bermeo. Bai orain Donostiarra. 20 eta 48. Hirugarren Hondarribia. Bai Hondarribia. Eta bai Zierbena. Hondarribiak 20-56, Zierbenak 20 eta 48. 15 segundotan dira. Banderari begira, Urdaibai eta Donostiarra kokatu dira 5 segunduko tartean. Getaria 5 garren 27 segundora. Gero Orio 31-ra. 7 garren Akaiku 53-ra oso urruti. Erne Urdaibaik Donostiarrari 4 eta 93 eunen. 4 segundo egia esan. Itxaso honekin 4 segundo. Utxaren urrengoa da. Ez da diferentzia handia, baina alde hobea baina zure alde beti hori gordeta hobeto arituko dira. Zer ikusi du. Karagarria. Pena bakarra daukat, Zierbenak gorabera hori izan du, eta horrek grasiak endu dio gaurko estropadari. Zoragarria izan da ikuskizuna, baina hor oso gogorrari ziren Galipoak, eta hauek oso fidagarri. Urdaibai oso fidagarri. Eta konfirmatu dana bestea da, Zierbena estropaderdia egin du oso ongi, eta Donostiarrarena konfirmatu da. Ez dakit mugat eta honek non daukan, zapaian non daukan, aurtengo Donostiarra. Atea jotzen ari da, behin eta berriz, atea jotzen ari da, bigarren postu horiekin. Urdaibaik 20 eta 43, Donostiarrak 20 eta 47, eunenekoak borobilduta, 4 segundo eta 88, ia 5 dira, Urdaibaik Donostiarrari. Hondarribi 12, Zierbena 15. Eta laugarren kale horretatik Urdaibai oso ondo moldatu da. Oso ongi. Ere muenek nekez utxe egiten du, Ia urte horrelako zeran bat, lantzagiroren bat harrapatzen du. Zoragarria estropada. Hondarribia pera ere, Mikel, iruditzen zait, aurtengo aurpegirik onena erakutsiz gaur. Gaur sortzi bezalaxe, Hondarribian, hortxe borrokan sartuta, urte hasieran iruditzen zait, Hondarribia hau. Espero genuen. Hori da. Oso ederra, hemen izan dugun ikuskizuna gaurko honetan. Laister Iritz Hernandezekin protagonisten txanda ere bai, eta biharko egunari begira, bizi-bizirik, Ibon. Bizi-biziri dago lehia. Bihar datorrenarekin, gainera, Donostiarra 5 segundo eskazera trainere uterdi baina, ez da? Hori, Hondarribia urruntxeago, 12 segundora, Zierbena 15-era. Banderarako printzipioz bi hautagai baino ez ditut ikusten. Hemen da zelkapena, 20 eta 43 Urdaibaik, 20 eta 47 eta euneneko asko Donostiarra. 4 eta 88 bien artean. Hondarribia 3 12-ra, Zierbena 15-era. Getaria gero 28-ra. Horrezko txandan, lehenengo laurak izango ditugu Urdaibai, Donostiarra, Hondarribia eta Zierbena. Gero Getaria, Orio, Kaiku eta Ondarroa. Eta lehenengo txandan, Lekitxarra, Bueu, Cabo eta San Pedro. Hau da beraz, Bermeotarrek irabazitako 12. jardunaldia. Hori bai, gaurko hau, banderari gabe. Aurrera Iritz Hernandez. Banderarik ez, baina pentsatzen dut posa izango duela, Gorka Aranberri, Gorka zorionak. Eskerrik asko. Zer zabiltzan horraineki taldekideekin korrentea gora, korrentea bera? Ikusi besteik ez da, laugarren kale marea berak adi joanen eta aize honekin gaina asko kondenatzeu. Bueltakon bigarren argon
Donostiarra atzetikan ginula, olatu gainekin doa zen, ondo eginak gure lan aite, baina korrintea guzti ez dizunean ezin dezu erotu. Eta nik uste merito ondila hori izan dela. Olatu gainen Donostiarrak pasa indigu, gu gainekin doa zera eta hori korrintean lanak dira. Eta mutila ebizatu, hori pasakoa eta buru ikesteko aldu, momentu honak egiteu eta txarrak eba. Eta nik uste momentu honak oso ondo aprobetxatu iteula, kanpoak sobre todo azkeneko tramuan enfiliazioa pixkat irutikan laura aldatze ginunean untzilai muturreko golbiak kendu iten genituen eta asko zegoeto nabagatzezun. Eta nik uste dut tartek irik iteula eta azkeneko largon bueltakoan salvesekin pueda. Nik uste lana oso ondo indeula, olatun pelean gindua zen, Donostiarra gaurrenkoa beak hartu du, eta seinale txarra izate, baina hemen dauen hauek, ganau hauek, peleako zeuden, eta nik uste kiston estropa indeula. Gaur, azkenengo luze horretan mugar ere eman beharra zegoen gauza, bai zuk eta bai Arkaitzek, abisua jaso dituzue, baina hor jarraitu beharra zegoen, mugan. Bai, nik eskapatu nahi nuen laugarren kale hortatikan, eta ustezian Epaiak eta Arkaitzek usteziena, aprotxatu inbehartzan, eta nik uste arriskuik ez deula hartu, bai beak eta bai nik uste noble jokatu deula, eta nik uste estropa polita ikusi deula. Okerrez banago, 5 segunduko abantaia, hasiera baten bihar datorrenakin. Beti nahiko, ez duzu, itxapleroak zerura botatzen, 5 segundu nahiko alda. Bihar esango izut, nahikoa izan daiteke, edo ez. Nik uste, 5 segundu, hemen inoiz ez da etortzen inor, 20 segunduko aldiak inez, biharko alde horrekin pentsatzen, gaur irabazi nahi dunak, bandera hau bihar irabaztea etorrikoa, eta behitu, azken largon gaur gindua zen bezala, 5 segunduko errenta horrei tira berbali maieu, hori aldeko dakau eta biharkuak. Zarauztarruntzian berezi izango da irabazte ez da, irabazten baduzue? Bai, Zarauztarrantzako eta beste zeinentzako Zarauzko estropa da. Eta honea jendia ja puntak zorroztuta etortzea, eta gure bai, beste talde danake bai, eta nik uste zeo zergatik daka garrantzia, bi egunetako estropa, etxekua, berezi jarran hori guztintzat, eta etxekuantzako, sobre todo, zezanik ez. Gorka, deskantxatu, disfrutatu, eta biharko borrokarako prest. Oidek, eskerrik asko. Gorka, Aranberri, posare posez, 5 segundu ez dira txarrak, baina etorri behar da irabaztera bihar. Bueno, lehenbiziko luzean, zekerra eraman duten. Donostiarra eta Urdaibiren artekoa. Korrontea ipatu du, guk ikuste ez duguna, asko da bilela, begira, nola, bere kaletik ez da ibili, ia. 7 metro gehiago egin da, Urdaibai. Ea, Arkaitzek, olatuak agintzen ziona, Gorka begira, Mugan. Gorkak bere laugarren kaleari iskin egin dio, estropada osoan. Izan duen momentu guztietan, estriborrera. Begira, hemen Arkaitz Diaz bat ere bide galtzerik gabe. Utsi dio nenean, hau da zoragarrikerik hau. Guztia, metro bat gehiago baino ez, eta bukaeranea. Arkaitzek berriro ere, ziago batik atera, eta nola baborra bilatu duen, eta segi hortxe. Eta Gorka gutxi ez, besteak zuzendu egin behar, ederra, Miguel. Oso ederra ere. Eta metrotan, begira azkenean, Donostiarrak, bai. 18 metro gutxiago, Donostiarrak, Ona. Trainero bat terdiren bueltan, 4 segundu terdi edo, hor. Baina, haizu, azkenean Urdaibairen denbora hor dago, 20, 43 eta 10. Donostiarra 47 eta 88, 4 segundu eta 88 eunen Urdaibairen alde biharko egunari begira. Zierbenak ordezkariari, Ortiz jaunari galdetu diot. Ea baote dakien zer gertatu den ontzi barruan, ez dakitela, ordezko arrauna. Edo puskaturi zegoen, edo atera ezinik geratu du. Hori oraindik ere beraiek ez dakitela. Nahi esan ezkeo bikote saiatuko gara, Dani edo baten bat harrapatzen hori argitzeko, Urdaibai heltzen ari den bitartean. Akida batean, alba duzu. Ederra litzateke jakite hori. Uste dut, Zarauzko lehen tunelaren parean hor, alde puntan daudela. Bai. Mikel, azpimarragarria Zierbenarena, Bueno. 15 segundo galduta, zainuke lana egin dutela. Ez da, jakiterik ze gertatuko litzateke, ordura arte onduari ziren. Zoragarri. Baina, zoragarri. Horrek ez du bueltarik. Bihar egin beharko dute lan ona. Horrek ez du ja bueltarik. Tartea, Donostiarrak, 4 eta 88 buelta emateko, eta emakumeen leian 8 segundu. Horiok Arraun Lagunaki errenta ona eman dio, baina
dana dago aidean biharkoari begira. Zailkapen nagusian Urdaibaik 163 puntu, Zierbenak 154, 12 jardunaldi irabazita da, Urdaibai marka 13 jardunalditan da, momentuz 12 baditu Iker Zabalaren kuadrilak. Eta Donostiarrak 129 puntu, esan dugu, Gipuzkoarren arteko leia 3. postuari begira dela. Lankideok. Eta hor momentuz Donostiarrak du errentatxoa. Aurrera eritz. Bai, gurekin baitu Zierbenako entrenatzailea Dani Pérez. Dani, ¿qué es lo que ha pasado? Porque ni por las imágenes hemos podido saber qué ha pasado en Zierbena. Pues en la segunda ciaboga entrábamos con bastante inercia en una ola. Y el Babor 3, Taku, ha intentado ciar para ayudar a no pasarse mucho. Le ha partido el remo. Ha cogido el remo de reserva y lo ha partido también. Así que el Cobre Babor ha tenido que pasarle el remo y hemos ido pues más de largo y medio con uno de menos. Me imagino que pena porque estáis haciendo una regata muy buena, además siendo en cabeza. Pero a veces pasan estas cosas, ¿no? Me imagino. Sí. Pena porque sí, porque nos notábamos bien, hemos hecho una semana muy buena y le teníamos muchas ganas a la regata de Zarauz, y que sea una cosa extradeportiva lo que te deja fuera, pues fastidia un montón, ¿no? Pero sí que nos vamos con esa alegría de haber dicho seguimos aquí, que la semana pasada parecía que nos daban por muertos ya y seguimos ahí. 15 segundos, no sé si son 15 segundos. Bueno, la regata de Zarauz da opción a revancha. Mañana, además, bueno, tenemos un parte bastante complicado. No sé si todavía piensas que tenéis opciones para la bandera de Zarauz. Difíciles, pero por lo menos intentar salir a ganar la jornada. Hemos tenido la suerte de no bajar de tanda y desde la tanda de honor intentar ganarla y acabar con buen sabor de boca. Pues Dani, mucho ánimo y mañana nos vemos. Venga, gracias. Bueno, hortxe gure protagonisten hitzak oso adierazgarriak eta Arrauna 2 aldiz krak. Bai, eta informazio ona eta berealakoa, Arrauna aurrena zitea egiterakoan, Taku, bueno, asmatu ez edo Arrauna puskatu behar bada pitzatuta zegoen, eta gero, hau ere, estupanik ezagutu, Arraunlari berari, estropada berean, 2 aldiz Arrauna puskatzea. Mikel, loteria joka dezala, gaur, Takuk. Bai. Bueno, loteria, eguraldiak laguntza eder eman digu, eta loteria guk gaur jasotakoa estropada handiak ikusi ditugu, bai emakumeen leian, baita gizonezkoen leian ere. Ze tankera hartzen diozu biharkoari, Orio eta Arraun Lagunaken artean, 8 segundo. Bueno, tankera Arraun Lagunak goiti dagoela, eta estropada denak irabazi dituenak, aukera asko dituela, estropada irabazi, eta bandera lortzeko 8 segundore baditu, baina biharko badakigu zer datorren, nik favorito argia ikusten dut, Euskotren Ligan eta Euskolabel Ligan ere bai. Gaur estropada harrigarria ikusi ditugu, oso onak, Donostiarraren maila bikaina aipatuko nuke, Zierbena ere ondo, Hondarribia ere bai, baina Donostiarrak ikeragarrizko estropada egin du, baina hala ere betikoak. Pulidor txirrendula bezala. Hori da, betikoak. Alde horretatik, Mikel, bukatzeko bi kontu baino ez, iruditzen zait. Gaur, ostera, Zarautzek ez digula huts egin, ona etorri, eta beste inun ikusten ez diren, beste inun ari naiz, ikusten ez diren moduko estropada ikusko ditugula, eta osnarketarako zera bat ere jarri nahi dut. Gaur, patroirik onena, San Pedrokoari eman diote, bai? Egin duen estropadarekin, eta respeto osoarekin izan da, iruditzen zait, azkeneko txandan ikusi ditugun 4 patroik egindako lanarekin, honek, behingoz, behar duela, eta Jimeno ere bai, behar duela honek buelta handi bat, eta ea gehiagotan ez dudan aipatzen, baina hain erraz jartzen digute, eta enuke honekin etxera joan nahi, Ez. Enuke honekin etxera joan nahi. Etxera joango gara ikusi dugun goi mailako arraunketarekin eta bihar Arraun Lagunakek lor dezakenarekin. Hasi eta buka liga bateko estropada danak irabazteko moduan dira Etxaberen emakumeak. Eta hori orain artean ez dugu inoiz ikusi. Arrauneko historian talde hau bihar Arraunaren historia, traineru estropaden historia luzean urrezko izkiekin sar daiteke. Hori da, bagoaz! Bihar gehiago, 11 eta 10 minutik guruan egingo dugu batzuekin, eta hortik aurrera, dena zuzenean, Zarauzko Ikurrinaren 2. jardunaldia jokoan. Bihar arte, Ibon! Bihar arte, Mikel! Eskerrik asko, arrautzaleok, gora traineru estropadak, eta ondo bizi! I wish I was another person.
still. Try every night to go make sense of it.